Eskua hurbil berotasunaz, nola naiteke ni aurgil. Zu gabe nola bizitu nahintzan, ezin erranez hor nabil. Munduaren antzaban nuela, zerbait itxura borobil. Baina zu nere inguruan da, ederki zabil nabil. Zurekin ez dut ez berdurrikan, zurekin lan ez neintegil. Lara, zurekin lan ez neintegil. Batzutan bizkor, abestetan, uste gabe horren pare. Gure herriko frontoidanetan, zenbat lagun, zenbat fede. Batzuek ez gara horren abilak, ibiltzen gara suabe, baina pilotak gure herriari egiten dio mesede. Zer litzateke Euskal Herria, pelota eta frontoi gabe. Larai, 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 pelota eta frontoi gabe. Zu hor bazaude, eni fereka, enetzat jainko egina. Niri begira lotxatuz nago, hain gero zaitut nik zina. Baina zu gabe ezin pumpatu, dena zait beti ezina. Zurekin aldiz ikasiko dut, herria bai eta mina. Goazen zurekin nahi dut ezagun, bai ezagutu markina. Lara, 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 bai ezagutu markina. Beraz zuzaude markina semen gaur ezautzeko planean. Hainbat herritar elkartu gara momentu goxoenean. Zenbat alditan ikusi dugun lagun bat pilota aurrean. Batzutan goxo bestetan mimoz, baina beti afanean. Ta zenbat gauza ikasten diren hango unibertsitatean. Larai, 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 hango unibertsitatean.
gracia, de guardería, ora gracia,
tout le monde dans la même main, mais une main, tout le monde dans la même main. Eskua netzat izan da, pilotari bezala, igual nahi baduzu, pilotari sensazione handiena momentua izan da. Eskuen ganik pilota tukitu eta gero senditzen duzuna, eskuen ganik senditzen duzuna ez da beste eramantekin senditzen zen da. Hor, bihotzaino batzutan esatzen zaitzu eta hori naiz ere tokia izan, soinua izan, hori eskuz joez belaik hori bihotzean garbinean osatzen zaitzu eta hau batentzat dintzat gauza ikaragia. Nik izut ikusi kirol bat ez dena irabazi behar. Orduan eskua minekin, hainitzetan, behuzu irabazi, eta askotan miarrez dutzen ginoen. Zenta 8-9 urtekin ez duzu beste beldurrik gitak edo manatzen duenekin. Hori behuzu irabazi, orduan ez duzu nahi gauzu, ez duzu pentsatzen eskuan minatuko duzula. Min duzu, baina beste garantzi bat baduzu irabazteko zer hori. Eta orduan, ez duzu hainitzetan, begiak etxitare jotzen duzu, eta partidu ondoan, irabazi bani moduzu, batzutan eskuko minakura ez da hainbeste senditzen. Baina, galtzen baginu, orduan denak gehiago zirenez, eskuko mina, partidua galdua eta ondokoen asarrea eta moko kaldia. Zenbat txula errebote, ta zenbat pilotakada, zarean gora eta bera, beti ona eta ara, galtza txuria jantzita, aizen bat lagun plazara, apostu egin duena, are bai are ikara, markina xemenen ere, pilota izan da, taupada, lagun giro lagun arte, eta zenbat bezarkada. Zenbat keinu egin diren, orain tabla uratara, gestoak bakarrik eitea, oso gauza erraza da. Baina gestoen ondoren, pilotazten da botatzen, zein zaila den eskuan zen, zesta hundietan sartzen. Zenbat alditan egon den pilotaria hausnartzen, bere utz egiteak nola, inork ez ditun barkatzen. Zenbat alditan aipatuz, hura horrela izan behar zen, baina herri batek nola aurrera duen jarraitzen, jarrai dezagun pilota,
alden enean indartzen, jarrai dezagun jokatzen, jarrai dezagun gozatzen. Horiek guztiak gauza ederrak dira, baina nor da horroi gehiago ze pasatu zen igande batez Maulen. Frantses ministro eder bat, ari zen baskari eder baten egiten, frantses administrazioko bulego eder batean. Memento berean, Chiquito de Cambo, Joseph Apestigi, pilota jo zuen, pilotak plaza trebeskatu, lehiotik sartu, eta ministroain hartzita saldain barnean, erori. Hoi, ziuplet.
Se ha venido por aquí. BC
Itzalez frontoian, nolako erronkak, barneko minak eta barneko borrokak, zer gara gu pertsonak edota robotak, hainbeste zoratzeko zer dauka pilotak, hainbeste zoratzeko zer dauka pilotak. Robota balin bada, ez da edo nola, irakitzen zaio ba, ta nula odola. Batzuek diote ba, eroa dagola, nik horrela, aldiz dut maite dut kirola, nik horrela askotan maite dut kirola. Goazen gure herriara ongi beiratzera, alde baten eliza, frontoia bestera, eta bururatu zait niri orain kolpera, nolako izaera dugun kontuak atera. Nolako izaera dugun kontuak atera. Izaera argia edota iluna, nondik begiratzen da, non den osteguna. Bela horrela dugu beti euskalduna, eta horrela beitzait nere txapelduna, eta horrela beitzait nere txapelduna. Arrazoi bikaina orain zuk esan duzuna, beraz hori da zure txapeldun kutsuna, hori alda pilota, hori nortasuna, bakardadea da zuk ikusten duzuna, bakardadea da zuk ikusten duzuna.
nainteke ere